musari be, edo musa teknik lasterketiei, antolaguntzako lagunei eta jente oso jatorra eta dana, esan nuntzien, urten ez eskue. Aparte, nire pentsakerie dalako dan modukue, urten egin jalako Espainiako txapelketa izin da ultrena atletismoko federakuntzatik. Horben, nik esaten nuntzien joan. Espeki bat, Espainia, hauzuk zati Espainia zarela, eta Espainiak barne zarela torregaik ekin dozula Espainiako txapelketa. Baina, bihotzeko mina ikusten azpeki moduko horri batek, azpeki baino euskarantzako eta euskaldunontzako arnazgune potentia horiek bitxiongo Euskal Herri mailan, azpeki herri dezuez, da gaztelaniaz asko jakin bez. Eta oso politia da hori, ez? Orduen, esan nuntzien, ez eskue esan nuntzien, eta, animatzote herrizen be horrek apuratu, modu daula asuntue, haren bizitzen du lagun batzuk bertako dinape, horrepe antolakuntzan ibiltzen ziren voluntario modue, eta arepe esan da, aurten estuengo, negatik eta negatik, ez. Eta metan ikusi da apurtxo bat, zenbat ikurriña, zenbat Nafarroako bandera egon dien, apurtxo bat keinu einez, beto. Hemen, Espainiako txapelketan jozu, baina hau ez da Espainiako txapelketa, ez.